Bai, oso konten gaude, beste gauza bat baita ere azkenean hor Santiago daukan presentzia, eta guretzako beste ohore bat, Irungo sagardoa aurten guk irekitzea, eta orain dela hilabete terdi edola, Iñakik ditu zigun eta kontatu zigun zein zen bere ideia, eta hasiera batetik asko gustatu zitzaigun, eta hortikan dena prestea. Gaurko egunerako. Bai, pixka bat, gainera hori, esan diate 18 urteetan denak izan direla gizonak, eta, lehenengo emakumea irekitzen duena aurten denboraldia, eta, oso konten bai. Aurten bai, aurten ni ere animatu nago, lehen urtein baina animatu bago, eta ilusioak egin bai. Hori da, hoxe, urte bete gehiago, seinale ona, hau martxan dago, edo martxan hasteko moduan, eta konten hemen. Gu jarriko dugu martxan. Dena pres. Adarrako bai, makilak bai, osea, listo. Bai, jendea falta, jendea sartzeko zai, eta dena prest. A ber, bai, jendea sartzeko, guk adarra lemisi eta gero txalaparta jotzen dugu, eta txalapartaren doinoakin jendea barrura, hola sartzen da. Adarra jotzen dugu zen momentotan, Hemen sartzen. Urte, nik pixka gutxiago, baina bat gutxiago, baina 18. Gaintzuko denak. Bai, difenteko beste zeratekan. Osea, Irun bertan dagoen sagardotegia da, herrikoa da, eta beti sortzen den giru ere gaurko egunakin, eta hemen sortzen den girua oso polita izaten da, orduan, gustura etortzeko modukoa. Joan urtean, 50 urte bete zituela eta ospatu zuten urte guztian, ospakizun dotoreak eta politek eginen. Eta guk jarraia eman nahi izan dugu, gogotu esateko holan sagardotegian, eta inbitatu dute aurren Santiago Tarrak. Zer esan Santiago Tarraz? 350 neskamutil momentu honetan handabitzanak. Batzuk arraunean, eta batez ere mutil eta neska haunditzen eta ikasten gaur bihar gizon eta andre izateko. Eta baita ere, txapelketetan oso puesto honak ateriaz. Baita ere,
kontutuko zieten pasaitzek eta lehenengo emakumea dugula txotxe erekitzen. Txaloa bezede! Horraz, preparatu da, hasi, kagatu ateratzen. Gora, Irungo, Sagardo Berria, disfrutatu! Ondoren, oroigarri bat emango dio Iñakiko Lazei. Hori. Barruan giro eder goxoa, eta kanpoan aize hotz, 19 urte pasa dira, gauza baten geundenak motx, gaurko egunak izan behar du, berarekin hainbeste hots, lehenengo aldiz andrazko batek, gaur holan egin baitu txotx. Berrogeita hamar urteko klubak, indarra eta jitea, zuen gogoak tostan jarrita, palari eragitea. Baina baezpada aldez aurretik, komeni da jakitea, likidontan zailagoa da maniobrak egitea.
Herrian inguru hontan urtero dugu galdera, Iñaki noizko irekiera, noiz goazola aldera. Beste behin ere bagatozona, gustoaren arabera. Lourdes ezkera joango baina, ona etorriko gera. Zuk hartutako aria, upelondoa etortzea da, gure betiko saria. Uta upelontan alaitu oida, tristez egon aurpegia. Hain zuzen horri esaten zaio, Lourdeseko mirarea. Herri guztia, aurpegi zinu, baden azalitza hona. Izeratzen zan gaixo guztien, zergalikua da. Txikitik zeru gainera, nola daiteken igaro. Lehenago hori esan dut baina, zuentzako zein arraro. Ba begiratu horren lekuko, nere aurrean hor dago. Olatz zabala orantxe zaude, inoiz baino zabalago. Bageneukan amorrua, ta zuri esker dastatu dugu, kupeletako barrua. Lehenengo aldiz emakume bat, peinak egindu horrua. Ez dakit zure meritua den, edo Iñakiren errua. Oso ondo, etorri gara Gutxi, baina ondo, oso ondo. probatu ditugu denak oso goxua daude. Ez, aurten lehenengoa. Aurten lehenengo da. Lehenengo urtia.
ondo dijo eguna. Bueno, hau zer da? Hau da Olasa Arrotegiak Txingudi online. konkiso zer dau? Konkiz. Ze hemen arrisko, Caribe. nik hau ezautzen dut, hemen arrisko gehiegi dago, Arrisko Bueno, pues eguna oso ondo dijoa. Ezagutzen zaitut ondo baino nobeto, peligroso. Ez, error. Eso zara kejatuko, Ni ez, Betxe, ez. ondo Oso betxe. ondo. Betxe begon hartuta. Ike, baina erki hartu dek. Zuek etzen nun poste hartu barra? Sei, poste jatea. Jan. Bueno, ba, mira, Olaza Gartegin ari gera oso ondo pasatzen, bertsuak, trikitilariak, kriston giroa dago, seke denak animatzen ditugu onera etortzera. Nik dara mazkitea, ez dakit zemat urte, Iñaki zemat urte ja, ez dakit, kriston urte pila, hemen nagusi hemen du. Eta hemen aholikan behintzat, hau da, vamos, bisita indispensable, elegante, baina Kolombiatik etorri berritza, nago, arroza, platanito. Egia esan, utzi lanak kanpoan, mesedez. Lanak kanpoan. Jendea animatu barko dut, Bueno, zuzte animatzen zu inungo jendia. Edatea. Edan eta disfrutatu. Ba, oso ongi, zuek bezalako lagunekin mailan bikain. Gaur gainez lagunek ekarri dut, Gorka eta hau artista sardot egin da ezagit berak ze kontatzen du. Zure gustura pasatu dugu, eta ongi bazkaldu, eta giro ederrin egondu bera, eta hemen txek, gustura. Sagardoa hona, beti bezala ez? Bai, momentu hon, bainek ingabi ezanen da, seguro eskide, bino, bueno, gustu hona zur. Sagardotegitan oberena da, sagardoa ingabe nola denoa indikan, maiz etorri bar dela. Pixot, ikusteko nola bilakaera nola joaten den, eta gero poliki probatu ala, txotx denboraldia bukatu, eta gero botilan. Bueno, nik esango nieke gaur txalapartara egongo dela, baina beste urtean edo denboraldian zehar izango dutela trikitilariak eta beste hainbat gauza, eta animatzeko, lasai asko, etortzea, guandik ez dugu dastatu sagardua, baina, bueno, igual gero entrevista jarraitzen badugu, ez dakik moduan egongo geha, baina jarraitu ezkeo, esango dizuegu, ondo dagoen edo ez, baina, bueno, bereiak bestela etortzeko, eta dastatea, hoi da. Jaten ondo maten dutela eta lasai etortzeko. Sardo asko dagoela eta oso ona gainea. Bueno, eguna nahiko politia junda, guztua urtene, gauza ondate da, eta zer esango izupa, mendik aurrea, guan festa. Etorri eta izautu dezala, nola gean, eta disfruta dezala. Bueno, telefonua 943 62 31 0, eta aste hartatik aurrea egunero zabalik iluntzetan, eta larunbat igandeak iguardian ebai bazkariak. Gonbitatzen dut, bisitatzea eta probatzea, jendeari. Beak, esangutek ero, ondo deno ez, bertako sagarrak ininteko sagardoa nolako den.